Opa, ekipo. Bueno, gaurko saioen aerobika egingo. Vale? Hortarako, bi material erabiliko. Musika edo erlojua. Vale? Zergatik, aerobika lantzeko egingo modu hontan. Ariketa bakoitza, 30 segundo irango da. Eta deskansuak 10. 30 segundutan ingo ariketa, eta deskansuan 10 segundutan, bai, ariketa hau, eskipina, bale? Hoi, musika, erabiltzen bagau, tabata erabili. Ados? Interneten jartzen bauzue, xamur aurkitzuko zue, edo mobiletik, edo ordenadoretik. Bale? Hau da, 30 segundu ariketa, 10 atsedena. Eta erlojuak initzen bauzue, kalkulau, hartu kronometroa, 30 segundu ariketa itzen, eta 10eko atsedenakin. Ados? Animo! Ariketa! Atsedena! Ariketa! Atsedena! Ariketa! Atsedena! Ariketa! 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 Atsedena! Ariketa! Ariketa!
Vale, hau izan da dana, vale? Oin gogoratu. Ronda guztixan, barkatu. Vale, hau izan da dana. Ronda guztixan hau kantu bat da, eta bata kantu bat. Bai? Beste behin aldozu egin, gogoratu, beste 3, edo beste 4. Zeuen gaintxasunean arabera, bale? Zeuen ekien arabera. Animau, biler badabe, beste behin gutxienez errepikatzera. Eta denborakin bada, bukatzen da zuenien ariketa erronda, beste bat. Ados? Animo ekipo!